istorio hau urte askotara atzeratzen da, martxoaren 3ko gertakizunak direla eta. Momentu hartan, gauza pasatuta gero, Eusebio Osak eta biok hitz egin genuen zerbait egin behar genuela, eta zerbait berak testu ipiniko zuela eta nik musika ipintzeko. Eta horretan nik oinarri horretatik 3 bat zati aukeratu nituen eta 3 kanta egin genituen. Eta horietako bada Martxoak 3, baina testua eta abiapuntua da Eusebio Osaren tekstu hori. Segurazko, Kepa da kulpantea, abesbatza horren bidez, berreskuratu nahi izan du kanta hori, edo iruditu zaio, eta horren eskaini zion Sabin Salaberen izan nik izan zuen nizte musikaria, eta kanta gaur egun ederra, ez dakit nola aterako den, nola ze impresio egingo diran, baina meritoa baldin badu Sabinena izango da, Sabinen arregloa abesbatzarako ederra izan litekela. Gaia behintzat oso ederra unkigarria. Gaur egun oraindik eskuetan daukaguna, oraindik biziri dagoena, naiz eta urtea pasa, nik uste edozein momentu ona dela gauza aurrera eramateko.